hizkuntz jardun hoietan. Eta halaxe, uda aurretik, nik batez ere hori da, bueno, hau katxarru hau konpontzen badugu bentsat, nire asmoa hori da, guk sortu dugu dokumentazio bat, bai, Eusle dinamika honek aplikatzeak ba, eskatu zigun lan bat, eta lan hori ba, danon esku jarri nahi dut, eta egingo dudana da pixka bat, lan hori aurkeztu zuen aurrean, eta horregatik zalantzaren bat baldin badaukazue materiala edo temporalizazioarekin edo metodologiak irekin berarekin, ba, galdetu gero lasai. Materiala gero berritzegunetako teknikarien esku geldituko da eta zuen esku geldituko da. Batez ere hori nahi dut, eskaini erramenta praktiko bat gero edozein eskoletan moldatzeko. Ni jaso nuen dokumentazioaren artean zegoen aldaitz ikerketa da soziolinguistika klusterreko Peio Zuberbiolak eta Pablok eta Peio Jauregik egindako ikerketa bazen, Eusle metodologia hainbat erakundetan eta hainbat enpresatan aplikatu ondoren, ba, ikusteko benetan baliagarria ote zen metodologia bezala ala ez. Orduan, niri pasatu zidananak aldaitz ikerketa eta gero Eibarko San Andres Eskolan umeekin egindako esperientzia pilotu bat. Material hori dena hartu neban, eta, bueno, claro, ezin zara joan klaustrora edo zuzendaritzara aldaitz ikerketarekin, zehun da laro eta marrorri alde dira. Orduan, egin ebana izan zen, hartu, orain ja ikusten da, ez? Hartu neban, kanpoko dokumentazio hori dena, eta hiper laburtu neban, eta bi foliotara eraman neban. Eta hori bihurtu neban, nire dokumentu basea, edo nolabaiteko proiektuaren dokumentua zuzendaritzara jotzeko, eta gero batzordera jotzeko, eta azkenik klaustrora jotzeko. Orduen, antolatu neban, eta orain zueri holan aurkeztuko dizuet, eta holan joango da, antolatu neban dinamika hiru fasetan. Eusle aurrelana, asteroko lana, eta azken fasea. Orduan, hemen dago pixka bat laburtuta. Azken finean, aurrelana da aurkeztea proiektua zuzendaritzari, batzordeari eta klaustroari. Bai? Aurkezpen bat egin eban, ja klaustroan. Esplikatu zer zen Eusle metodologia, gero ikusuko dugu, zer suposatzen zuen, zer implikatzen zuen metodologia horrek, zer eskatuko zigun irakasle guztioi. Hausnarketa fase bat zabaldu genuen ostean departamentu guztietan, eta azkenik, babes prozesua, Eusle metodologiari, referenduna egin gendun, eta babes prozesu bat jarri gendun martxan, klaustro batean, eta hori izan zen aurrelana. Eusle-rekin hasi bainoko lehenengo lana. Gero egin gendun, bi hilabetetan Eusle dinamika martxan jarri, eta horrek suposatzen du, egin behar direla hiru gauza. Alde batetik, asteroko edo amabosteroko txanda aldaketak antolatu, astero nortzuk izango diren Eusle erabaki eta publikoekin, astero balorazioa jaso, hau da, Eusle horiek ondo egin dute lana, jarraitu nahi dugu dinamikarekin, bai ala ez. Eta gero, azken fasean, ba, ikusi ea irakasleen arteko hizkuntza ohitura horiek aldatu diren ala ez, eta ondorioak atara, aldaketa horietatik, ondorio batzuk atara. Hau da, pixka bat eskema ez. Orduan, nik lehenengo eta behin, prestatu nun dokumento base bat, nolabaiteko justifikazio bat, zuzendaritzara jotzeko eta batzordera jotzeko. Eta azken finean, dokumento base honetan, Nikolaxe deitu nun, gaztelaniatik euskara da lantokian, hori da klusterrek zeukan izena, honek esplikatzen duena da, zertan datzan Eusle metodologia. Azken finean, gaur egunetan hori egiten zaigu esagun, ez da, Aobizi eta Belarri Prest, bueno, Eusle metodologia aldaitzen arabera implantatuta zegoen zenbait enpresa eta erakundetan, bostu, Gipuzkoako Diputazioko Departamentu batzutan, eta bat, eta han sistema zen, langile bakoitzak bazuela bere biki, bat baldimazen erderaz erdaliztuna, bazuen bere biki euskalduna. Alegia, bere eguneroko funtzioak egingo zitun, eta eukiko zuen bere kide euskalduna ari laguntzeko eta gidatzeko. Eskolako kasuan denak ziren
Gure klaustroan denek dakite euskeraz, printzipioz behintzat. Erabili sekulaz dute erabiltzen, baina jakin bai, ulertu denek, hitz egin gehienek, ondo edo txarto gehienek. Orduan, gure metodologia guk ezberdin, guk ez gendun lan antolaketa aldatu, eta zer, guk eusle metodologiak ez dauka inolako obligaziorik irakaslearen txat, bakarrik eskatzen dio bere eguneroko jarduna egiten jarraitzeko. Betiko moduan, inolako lan ekstrarik gabe, eta da, egiten dena da pertsona batzuei rol linguistiko bat eman. Bueno, zuek aste honetan edo hamabostaldi honetan zuek izango zarete euskararen eusleak. Euskarari eutziko diozue egoera komunikatibo guztietan eta mundu guztiarekin. Eta hori da pixka bat dokumento base honetan esplikatzen dena, ez? Aldaitzek egiten duena da, bueno, nolabaiteko justifikazio psikologikoa incluso ematen du, ez? Ba nola lortzen da hizkuntza ohitura bat aldatzea, bai? Bueno, ba kuadrilla baten bat berria dagoenean horrek aldatu dezake. Bueno, kaso hontan modu naturalean gertatzen ez bada, eskari forma emango diogu. Eskatzen zaizue hizkuntz ohitura bati edo hizkuntz eredu bati jarraitzea. Jarraituko diogu edo ez diogu jarraituko. Bueno, hemen esplikatzen dena, ba, bueno, ba, errefrendoa edo babes prozesu bat behar duela honek, zer gehiago esplikatzen du dokumentu base honek, ba, bueno, esperimento bat dela azken finean, ez garela larritu behar, ez dela lankarga bat, egoera asimetrikoak eman daitezkela, alegia, nik egin dezakete euskeraz, eta ni naizelako euslea, eta nire aurrekoak erderaz erantzun dezake. Edo, eta momentu konkretu baten, ba, momentu, hemen ditu diote, elastikoak esan nahi du, momentu baten egiten dela kitkat bat, eta esaten dugula, ostia, hau erderaz esango dugu, bai, ba, alemaneko mintegi bilera batean adibidez. Orduan, bueno, modu malguan hartu behar genuela, esperimento bat zela, gure buruari erronkatxo bat jo behar geniola, eta momentua zela, ba, bueno, ba, esaten den moduen, zezenari adarretatik heltzeko, ez. Eta dokumento base hori, eraman nun zuzendaritzara, eta gero klaustroan aurkeztu nun, eta hau ikusi gero interesa baduzue, hartuko duzue, aurkeztu nun, lehenengo aldiz, klaustroan zein zen gure hizkuntz proiektua, frente ezberdinak genitula, batez ere ikaslei begira aritu genela, ikaslei begira gauza asko egiten genitun, hauskotasuna landu, berbalagun, txapa guztia sartu nien, eta lehenengo aldiz, esan nien, momentu aldu da, irakasleok ere, honetan, objektu izateko. Normalkuntza proiektuaren objektu ere irakasleak izateko. Barakaldoko mintegien gainera, gerota sarriago entzuten genuen, zenbat eskolatan, eta edo nik uste dut eskola askotan gertatzen dela, irakasleen artean ere harreman pertsonalak erderaz direla. Eta askotan ereduko zentrotan ere, irakasleak ikasleari pasilloan erderaz, eta holako kexak gerota gehiago ez. Eta zan nion, gurean, ari okerrago. Bueno, nolabaiteko hausnarketa bat planteatu nien lehenengo aldiz modu publikoan eta irekian klostroan irakaslei. Zan, bueno, zein da gure erabilpena, zeintzu dira gure hizkuntzoiturak, aldatu ditzakegu, bai, ala ez, preste ongo zinateke esperimentu batean parte hartzeko eta zeure buruari erronka jotzeko. Nik diseinatu nuena bila beterako proposamena izan zan, aldaitzek beste ez dakit zenbatekoa, baina, bueno, augustiz moldagarria da. Zuen eskolan urte osokoa egin zenuten, Barakaldoko Boskotarren eskolan urte osoko plangintza izan zen. Hori ja, bakoitzak ikusi behar du. Metodologiaren ezaugarriak aurkeztu nituen, bueno, lasai egon, ze hau gehiengo batek onartu behar du. 1970-eko babesa proposatzen zuen aldaitz ikerketak. Minimo batzuk, partaide guztiek ulertu beharko dute euskeraz, gehienek itzegin beharko, edo gehienak itzegiteko gai izan beharko dira. Zer den eusle figura, bueno, hori dena azaldu nun klaustroan, ez? Batzuk izango dira eusle, eta besteek ez daukatela hizkuntza horiek, orduan, zu jarraitu nahi baduzu erderaz egiten, zuk erabakiko duzu. Eta gainera, gu planteatu genuen, egin genuen aldaitz ikerketaren edo eusle metodologiaren aplikazio praktiko zehatz bat, eta izan zen, gu klaustro txikia gara, 30 irakasle gara, 10 irakasleko 3 eusle egongo dira. Alegia, astero edo amabostero, 9 eusle egongo dira. 9 pertsona izango dira eusle, astero erabakiko dugu ostiralero,
segu gaina ez dugu elkar ikusten irakasleok, batzuk goizez, beste batzuk arratsaldez, neko ordutegi komplikatu da daukagu, ostiraletan lan egiteko ikaslerik gabe lan egiteko eguna daukagu, bueno, ostiraletan erabakiko dugu jarraitu nahi dugun ala ez eta baloratuko dugu eusleen lana. Ez dugu bilerarik egin behar, hemen ez da aparteko lanik egin behar, nik hasileroetan sartzen nien papertxo bat, gero irakutsiko dizu, ez hori dana papeleria guztia eta karteleria guztia hemen daukat ez, eta hori zuen esku jarriko dut. Eta hiru neurketa egingo dugu, hau da, zintzu dira gure hizkuntza ohiturak esperimentuarekin hasi baino lehen, esperimentuaren amaieran, eta gero handik eta hiru hilabetera, hau da, hiru argazki aterako ditugu, eta amaieran, ba, ikusiko dugu saria, edo, bueno, beti, alizienteak ondo daudez. Eta ikusten nun, eta banekien, ba, klaustroan egongo zirela galdera asko, zalantza asko, eta batez ere, beldurra handiak ikustitula jendeak. Da, hor, hori jakinda, eta nire klaustroan berbalizatu zen, ba, ea kapaz izango te ziren, mintegi bilerak euskaraz egiteko, batzorde pedagogikoa euskaraz egiteko, zabaldu genuen, hausnarketa fase bat, departamentu ezberdinetan. Alegia, eman genien alako plantilla bat, eta galdetzen genien, eta hori beraien departamentu bileratan egin behar zuten lan bazan, gero neu sartzen nintzen departamentu guztiekin hitz egitera, baina beraiek egin behar zuten lan bazan, eta zen berbalizatu nolako zalantzak eta beldurra zituzten. Bai? Eta gure lana batez ere da, ba, beldurroiek jendea lasaitzea, basikamente. Esatea, bueno, lasai, ez da gertatuko, egun batean ez bada egiten ez da gertatzen ezer, egoera konkretu batean ez bada egiten ez da gertatzen ezer. Bueno, batez ere, beldurroiek eta zalantza horiek usiatu. Eta azkenik, ba, ailegatu zen urtarrilaren hori dena izan zen lehenengo hiru hilabetean, eta ailegatu zen urtarrilaren amairua, eta bueno, pues, hemen ere galdera zehaztea, referendum guztietan bezala, galdera bera zehaztea kostatu zitzaigun eta, bueno, pixka kopiatuta hemendik eta handik, ba, planteatu genien, galdera bat, bai ez, referendun tipokoa. Ba, prest nago eusne metodologiak proposatzen duen esperientzia pilotuan parte hartzeko eta lankideek izendatzen banaute, bai, ala ez. Eta gero, eskatzen genien, irakasle bakoitzari eskatzen genion, beraren ustez, zeintzuk izango liratekeen, ba, eusle idealak. Zure ustez, eskola honetan, eta ez du balio euskerako departamentuko jendea epitzea. Eh? Osea, zure departamentuan nortzuk bete dezakete rol hori zure ustez txukun eta modu egokian. Bueno, egin genuen bosketa, eta justu, baina 70%ak babesa eman zion proiektuari, eta atera zitzaigun irakasle zerrenda nahiko majo bat. Eta horrekin ekin genion, ostiral batean, klaustroa egin, eta hurrengo astelenean ekin genion eusle proiektuari. Bueno, nola gauzatu asteroko lana? Bueno, pues papeleria lana da. Teknikariarentzako papeleria lana da. Hartu zerrenda horretatik eta erabaki astero nortzuk ze 9 irakasle izango ziren eusle. Gehi atezainak txandaka. Bi atezain dauzkagu, bueno, hiru dauzkagu, baina batez ere bi dira. Haiek ibiliko zire txandaka astez aste. Orduan 9 irakasle gehi atezain bat izango ziren eusle astero. Gonbite gutuna idatzi, gonbite gutuna bidatzi, beratzi hauei, preste ongo sinateke datorren astean eusle izateko, venga, animo, venga, ez dakit zer, vale, bidali, gutun hori, bueno, nik guk hasileroa dauzkagu oso eroso, orduan nik hasileroan sartu eta hurrengo egunean jasotzen nun. Eta, bueno, ba, izendatu 9 eusle, eta guk erabaki genduen, hau klaustroan erabaki genduen, ez egitea, ez eramatea ez txaparik, ez pegatinarik, ez olakorik, ez egitea. Jendeak ez zuen nahi izan. Eta orduan, erabaki genuen, ba, nola jakin zeintzu diren asteroko eusleak? Bueno, ba, kartel bidez. Orduan, astero jartzen nun kartel bat. Aste honetako eusleak dira, otxailaren 6-10 dira, Ana Tezaina, Frantseseko Xabi, ez dakit zer, eta hau, ba, itxatxi, pues, departamentuko bateetan, atezainen degian, bueno, pues, gure geletan, gure espazioetan, astero berdina. Ostiralero ere, balorazioak egin behar ziren. Bai, astero
sartzen nien kasilleroan olako dokumento bat. Erabakiaren berrikuspen, euslearen hizkuntza arauaren betetzea aste honetan, hau da, zen moduz egin duten lan hori euslek zure ustez? Ba, ondo, erdipurdi, txarto, eta zergatik. Pues, Frantses mintegian, hasi ginen euskeraz, baina gero etorri zen lektorea, eta gero, belgiarra da, eta orduan, bueno, erderaz jarraitu gendu, bueno. Eta gero, jarraituko dugu esperientziarekin beste azte betez? Bai, ala ez. Kaso guztietan, bai esko atera zen. Nik ez nuen, espero, eh? Nik espero nuen jendea nekatuko zela, eta, baina, sorionez, astero-astero, jendeak baietz esantzun jarraitu nahi zula. Eta orduan nik egiten nuena zen, jaso, horiek irakasle guztienak jaso, hogeta mar dira, igual zentro handiagotan lan handia da. Eta eraman, zenbat emeretz txosten jaso dira, baietz lusatzearen alde, eta gero jendeak egindako komentarioak. Eta jasotako hori irakasle guztiei jakinarazi. Eta horrela, aste-aste. Guk erabaki genuelako astero egitea. Baina posible da, amabostean behin egitea, ez dakit, hori ja eskola bakoitzak erabaki dezakeen dinamika bada. Eh? Eta azkenik, egin genuen, bai, bost minutu, azken fasea, da azken fasea izan zen, bigarren argazkia egin, bai, erabaki, ez daukat hemen, baina, norekin lehen egiten zenuen erderaz eta orain egiten duzun euskeraz, ze aldaketa eman dan, eta beraz neurketa bat egin, benetan aldaketa, hizkuntzoiturak posible diren aldatzea bila betez, eta esan behar dut baiet, posible dela, ze gure eskolan ikusi da. Beste gauza bada, gaur egun, zaten badiazu bi urtera zer gertatu den, esango izut, ez dela mantendu dinamika egin genuen bitartean gertatu zena, baina bai aldatu direla zenbait inertzia, aldatu dira zenbait harreman pertsonal, guri, nolabaiteko zilegitasuna eman digu Euskara Departamentuari euskeraz lan egin alizateko, eta lehen ezin genuen lan egin euskeraz. Eta Euskaraldia oain ate joka daukagula, baina, umetxekiekin ezin da egin, eta, prinzipioz, helduentzako dinamika badenez, Eusle metodologia da aukera polit bat, bai ikasleekin klasetan, eskoletan, eta baita irakasleekin, edo eskola osoan egin daiteken metodologia simple bada. Eta besterik ez, hoxe, materiala geldituko dala zuen esku, eta edo zein galdera baldin badago, hoxe. Bueno, eskerrik asko Lorea. Behar bada komentatu, segundu baten bada ere, zenolako